Kaixo, ni Ander Segurola naiz, makinariaren elektromekanika zikluitari naiz. Mekanika eta makinaria gustatu izatzaizkit, eta horregatik aukera nuen. Batez ere tailerren egiten lana eta gelan ikasi eta praktika jartzeko gustatzen zait. Ni Jago Auranga naiz, aurreko urtetan elektromekanika ziklua ikasi nuen. Izen zen gutxero era motoran mundu hori, kotxin estruktura dana, eta eman genuen motoran sistemak, elektrizidadea, suspentsioa eta transmisioa asko. Karrozeri zikloa naiz ikasten, AMMkan Elgoibarren. Irakasle egin dago kontratu oso ona da. Asko emate du golpina asuntua, adibidez imperfekzio eta hola zuzentzen jarrute du bankadan. Eta gero korte partzialak eta ere ditu. Piskat golpik eta zuzentzeko golpe horiek berriz reparatzeko eta soldeatzen egintzea. Ni mekan damazkiten 4 urte hauetan, oso gustua egon naiz eta dana gomendatu dizuet etortzea.